de Michelin. Bueno, nuestra presencia aquí tiene una historia, euskara da pasako naiz, gureak operazio honetan sartu ginen, askotan edo hilabeti tokatzen zaigun moduan, behar bateri erantzutea tokatzen zitzaigurako. Eta gure kasuan beharra da, behar puntuala, lasarte horian gureak daukan, aspaldiko 20 urtetan edo, daukagun eraikina, daukagun tailerra, mugaz, erabat mugatuta, erabat estu, erabat kondizio prekariotan, eta gureak egin momentuetan lanerako dauzkan ideak aurrera ateratzeko bere gaitasuna erabat galduta dien dauzkan lasarte horiako tailer horretan. Beharrak eragiten du askotan, soluzioa bilatzea, soluzioa bilatu beharra, eta soluzioa bila jarri ginen honetan bi leku aurkitu genituen, nolabait babesa eta laguntza eta ateak irikizizkigutenak, bat Michelin de Felipe eta Jaime eta quiero decir que respondiendo a la noticia de Gureak encontramos dos puertas abiertas desde el primer momento, una de ellas con Michelin, que entendió que con Gureak tenía una posibilidad de entrar a pensar en resolver la utilización de un terreno, eta bestean, en la otra parte, el Ayuntamiento de Usurbil, esan behar dut, honea etorri nintzen, gai honekin etorri nintzen lehenengo momentutik, zaudeten guztion harrera, hasiera ziretik sentitu genuela oso harrera formala eta gainera zintzoa zen edete laguntzekoa. Orduan, beharrak eragin da, horrela etorri gina. Usurbil aldean jakin duen duen Michelinek aukera bat bazeukala, eta Usurbil udalak ateak zabaldu, eta horrekin ekin genion guzet gaurkoa dela, lehenengo, esango dugu, hito edo puntual indartsuena, baina orain aurrela oso indargatik esan duen bezala, eta lana, eta bilerak, eta konfiantza nola bete generatu dugu bilerak esan dago gure asmoak eta zeintzian, eta hortara moldatuz, nire eskertzen ditu Xabierren hitzak, egia da, elkar eta gureak hasier lehenengo momentutik Jose Mari eta nireko dut zegoen aurrein gugedula esatea bete-betean naiz eta gero jakin bidean beti sortu ditezkera zailtasun edo eztabaidatu beharrekoak, nola borondatea hasiera zeretik gala jarritazean, baina uste mai hontan gaudenak Michelin udala elkar eta gureak bagenekin aurre atako zela proiektua. Gero guretzako lasarte Usurbil ingurutan mugitzea da, Donostia aldean mugitzea. Gureakek momentu honetan lasarteko horiako tailer horretan 177 persona duzko bila da lanean, kondizio kaskarretan esan dut bezala, eta pentsatzen ari gara larun postutara egitzea gaur sinatzera goazen konbenio honek babesten dituen lurraldo egiten ez da. Eta gureaken beharrak beti sortzen dira guk merkatuan, guk lana Euskaditik kanpo bilatzen dugu neurri handi batean, lan industriala gure zuzendariak egin hasiera orda batzean. Ehuneko 80 gure lan guztiaren ehuneko 80 Euskaditik kanpoko bezeroen kontratuak ematen diguten, baina guk indar komertzial guzti hori lanpostu, Gipuzkoako lurraldean lanpostua sortzera dakarra. Horren momentuetan gaur lanera izan dezakegu 5.000 personatik gora etorri dira gaur gure lantokitarrak Gipuzkoan, eta hemengo proiektu hau berez gureakek hasi behar horretan, izango dugu asko hasikia, baina demanda daukagu, jendea lan eske dago, eta orduan gaur sinatzen dugun operazio hau da Gipuzkoan, izango dugun datozen 2-3 urtetan edukiko dugun importanten, garantzitsuena bai exigentzia ekonomiko batik, eta baita berez apostu gerora begira egiten den apostu bezala. Orduan, gure joku hortan, Donostia aldean zaretekin behar hortan, Michelinen aukera ontzat eman genuen, ona irutu zitzekun, ona. Gero eta
beharra ere gero eta areagotu egin zaigu, idea berri bat sortzen denean horrek ere eragiten ditu beste zenbait, eta orduan hasieran gure asmoa baldin bazan lasarte inguru hortan tailer edo langune berri bat sortzean momentu honetan, langune horri gehitzen dizkiogu elektronikari lotuta Donostin 3 lekutan, Belartzan, Errenderin, Zabalduta dauzkago batzuk horiek ere hona etorriko dira, Usurbilgo gune honetara, eta lehenengo fase batean horrekin bat lanpostu sortuko ditugu, eta gero bigarrengo fase batean, gureak marketing ditzen diogun enpresa beste esparruan, garai batean Gupost izenarekin ezagutzen genuen enpresa bidea, horrekin ere bigarrengo fase batean enpleguak gero eta gehiago izan dira. Eta orduan, nik uste behar puntual batetik Donostia alderako soluzio batera jo dugula, eta hori Gipuzkoako proiektu guztietan beste polo garrantzitsua da Bergaran ari gero lantzen, Kandi izandako enpresaren aretotan, eta hau izango da Usurbilgoa eta Bergarakoa gureaken datozen urtetako gure interes guztia finkatuko duten asmo bat, ezta? Eta nik uste gure aldetik eskerrak ematea, Michelini, udalari, elkarri ez diot eskerrik emango behak eden nire eman behar izkirreta. Orduan hor banaketa nahi dugu, ezta? Hasieratik banaketan esan genduen erdi banakina zela. Erdi banatze hortan. Eta ze behar dugu, udalak egin du bere lan egiten ari da, lanak gelditzea, lan burokratikoak, lan formalak, baimenak, permisuak, normatibak, hori dana egiten badakigu laguntza dugula eta aurkiko dugula, baina jarraitu beharko dugu lata ematen leku guztietan, teknikoki gauza konduz, eta nire eskaria besterik ez da. Jarraitzea eta bat zegoela, gaur firmatu, baina gero lanea, ezta? Eta, udalarekin da, Michelin eta elkarrekin, posik, guztoran nik uste proiektu oso nahi. Oso hori entzat eta Gipuzkoaren entzat.